Kaixo, Bego naiz, Jurreta Institutoko Fabrikazio Mekanikako irakaslea eta pieza markatzeko elektrodoen mekanizazio prozesua azalduko dizuet. Zenbakizko kontroleko programa egin ahal izateko, makinaren lenguaia ezagutzea derrigorrezkoa da. Lenguai honi ISO lenguaia deritzo. Karaktere eta zenbakiz osaturiko lerroez osatzen da. Lerro bakoitzak bloke izena hartzen duelarik. Bloke hauetan, makinak egin nahi dituen funtzioak idazten dira. Adibidez, makinak desplazamentu azkarra egitea nahi badugu, G0 programatuko da, eta horrela programa osoa bukatu arte. Zenbakizko kontroleko programa bukatutakoan, simulatu egingo dugu akatzik egin ez dugula detektatzeko, eta programatutakoa benetan mekanizatu nahi duguna dela egiaztatzeko. Mekanizazio zentru bat, txirbil-arroketa bidezko mekanizazioak egiteko erraminta makina bat da, materiala arrotzeko, fresa izeneko erraminta birakor eta hortza anitzeko erabiltzen da. Mekanizazioa erabiliko dugun materiala kobrea izango da eta erraminta 2 milimetroko aurretiko fresa bat. Egindako programa ordenagailutik makinara pasatuko dugu. Erraminta muntatu, pieza lotu, erreferentziak hartu eta mekanizatua egingo dugu. Mekanizatu dugun elektrodoa izango da elektroigaduraren makinaren erreminta. Erreminta makinan montatu eta alineatu egingo dugu. Pieza lotu, alineatu, erreferentziak hartu eta mekanizaturako programa prestatuko dugu. Elektroerosioa fabrikazio prozesu bat da. EDM edo deskarga elektrikoko mekanizazio bezala ere ezaguna. Elektroigadura ingurune dielektriko batean elektrodoaren eta mekanizatu beharreko piezaren artean jauzi egiten duten deskarga elektriko kontrolatuen bidez materiala arrotzeko prozedura dela esan liteke. Prozedura honen bidez, piezak erramintaren forma hartzen duelarik. Pieza eta elektrodoa eroaleak izan behar dute. Pieza arrotzeko jauzi egiten duten deskarga elektrikoak eman ahal izateko. Tornu, frasagailu eta zulagailuetan gertatzen ez den bezala, prozesu honetan ez da mekanizazio indarrik sortzen. Beraz, material hauskorrentzat aproposa da. Prozesu termikoa denez, edozein materiale eroale mekanizatu daiteke. Beste era batera lortzea ezinezkoa diren forma konplexuak lortzeko era bakarra da. Elektroigaduran mekanizatua bukatu ondoren, pieza honela gelditzen da. Elektrodoa mekanizatzeko CNC-ko programa. Programaren simulazioa, elektrodoaren mekanizazioa, elektroigadura makinan mekanizazioa.